hirugarren mailako ikasleak gare eta Galartzara etorri gare DBH-ko bazarakide danekin elkarre ezagutzera eta aurtengoen zein biouen pentsatzera. Etzerakoan ona, prestatu genitxun gauzak eta ingauen ariketa batzuk. Horren ostian, gauen idatziz ariketa bat, zetan etorri ginen, zehaz musaukogun eta horre gauzak. Ostian etorri ziren lau gazte ikasleak izendakuak eta esplikau zuzkuen euren esperientzia. Zelan izan zen euskerakin eta ontxe da Euskal Herrian euskeraz. Mendieze ikurrin eder Ezkena saitu taixian Amar gazteren lerdena Makila luzez bidian Mendibitxidor berdiok Harin ordu Hau izan zen, bilera baten, okurriu jaten Indizara zoze ikastola, ezin gula itxi Euskal Herrian euskarazetik eta ezin gula itxi gutaz aparte eta saiatu bigintzela gaztia konsensiatzeko zoze itxen gugara ginuna eta orduan kontaktau ginen beste Josu eta Eskarreko bi fenomeno hauekin eta hortik ideak apur bat garatuta eta apur bat improvisatuta aurten da eta oso posi gazta nik uste dut gustora barrera. Bai gu eta mien aldetik bintzet oso adio gondie, egisa zabalik, guri ikusten da guri entzipen eta bestak barra asken daurie eta nik uste dut barra asine positiboa ino dabe hondiak. Guadin jugera, batez be, motivazioa dantzen, erakusten euskeria ez dela bakarrik ikaslai batzuk ikasteko balio duen hizkuntza da, baizik eta baikia darra joteko, ondo pasetako, eta batez be, azaleratu nahi izan dugu, euskeriak guztien artien beti sortzen ditu da emozio positiboak, badoratzen dugu zerbait dela, geuri edan zerbait dela, eta beraz, erabili eta abestu jarriko zerbait dela. Alegin jugera hori modu divertigarri baten esaten. Eta gaur baten hartu dut. Nik uste gaurko saio honek daukan balio erantzia dela gaur gaztiak izatean bertan eukiditzugun entzuliak edo parte hartzaileak horape gaztiak izatean sortu da gure arteko konexio berezi hori eta balio erantzia hori izango zen euskara eta gaztetasuna praktikan jartzea, nik uste da azkenien interesgarria izan dela, nahiz eta hasieran igual, zela ez ginen ezautzen talan dano talde berrixa zen, batzorde berrixak eta hola gazen, girua zagun apur bat hotz, baina gero azkenien denporadana egun guztixa junto eta ariketa pila bat itxen, eta azkenien danok ezautu gare eta ondo gonda, ni bentsat oso gustora gonaz. Espero dugu bentsat alako ekintzek eta holan zozetarako balixo izetia ondo pasetako baino gehiago, gero azkenen igual nahiz eta gu bakarrik ezin dugu nindana, aunque sea gure inguruko edo gutako bakoitzak zerbait ikasten badau, gelakidei ero, aunque sea erakutzi ero zeitzen daun eta hori, eta ber gure ingurua entzate euskalduntzen daun edo. Eta alegin txiki bat itxea partetik.